Ongi etorri guztioi, ekologistek Xabi Alonsoren enpresa eta Donostiako udala salatu dituzte txaletaren salbidearen afera dela eta ekologistak martxan eta Aritzalde elkarteek jarri dute salaketa. Prebarikazioagatik eta ondasun publikoak usurpatzeagatik salatu dute Tabaro higiezinen enpresa. Nafarroan irailer arte eten dute Bilabesen greba. Langileek bertan bera uste erabaki zuten atzo greba batzar batean, halere ez da lan gatazka konpondu eta beraz irailean berriro ekingo diete lan uztei. Lakuntzara begira, Tortxurroken 30. edizio berezian izango dira Gobernos taldea, Sune eta Untza. 9 egun falta dira elkartasun jaialdia hasteko, uztailaren 24tik 27 ospatuko da. Ane Salvador Errasti Azet Etxebizitza Sindikatuko kidea izan da duela gutxi aktualitate solasaldian, bizitoki duin baterako sarbidearen krisiari, etxegabetzei eta egoeraren arduradunei buruz hizketan besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan etxebizitzaren aferan sakonduko dugu aktualitate solasaldian. Izan ere, etxebizitza duin baterako sarbidea Euskal Herritar askorentzat oso zaila dota ezinezkoa dela islatzen du krisi honek. Egoeraren larritasunaren isla da ere aurrera eramaten ari diren etxegabetzeak, azkena astelehen honetan hilak 7 Bilboko San Francisco auzoan. Eta guzti honi eta egoera honen arduradunei buruz hitz egiteko, Amekako platoan daukagu Ane Salvador Errasti, Azet Etxebizitza Sindikatuko kidea. Arratsalde honetan mila esker etortzeagatik. Hasteko kokatzeko konta iguzu zer den Azet eta zertan datzen zuen egitekoa. Gu etxebizitza sindikatu bat gara eta oinarrizko behar material bati erantzun bat ematen diogu etxebizitzari, ez? Hau egiten dugu, saiatzen gara egiten gatazkaren bitartez, beraz egiten duguna da ustez individuala den arazo bat plano kolektibora eramatea gatazka parametroetan, bai? Eta honek aukera ematen digu gero eta handiagoa den, gero eta potologoa den problematika hau politizatzeko, kolektibizatzeko, eta kapitalak gure auzo eta herrietan dituen adierazpen ezberdinen kontra borroka ezberdinak antolatzeko eta artikulatzeko. Eta horrela, purka-purka borroka ideologikoa egiten goaz, herri eta klase kontzientzia auzoan edatzen, eta purka-purka komunitate politiko batera ikitzen, momentu batean arazo gatazka baten aurrean elkarrekin borrokatuko duena, baina haratago ere borrokatuko duena, ez, etorkizun batean. Eta zein da etxebizitza sarbiderako arazo dituzten pertsonen profil nagusia? Ezakit profil bat egitea ere posible den, edota baita irudi hori aldatu egiten den alokairuaz edo erosketaz hitz egiten ari garenean? Bai, guk beti izaten dugu etxebizitzarena klase arazoa dela, ez? Eta gaur egun gainera arazo honek langile klaseari bere osotasunean eragiten diola. Eta hau izan daiteke azken urtetan eman den aldaketetako bat, ez? Lehen zegoelako langile klasearen baitan kapa bat nolabait liberatzen zela, ez? Soldatapeko lan finko bat zuena, aurrezteko gaitasuna, hipoteka bat izan alzuen, eta horrek bermatzen zion, ez? Egoera nahiko egonkor bat izatea honi dagokionez. Gaur egun ikusi dugu hori gero eta zailagoa dela, ez? Eta esan genezake gaur egun modu ezberdinetan, baina guztioi eragiten digula. Hala ere, azpimarratzekoa da, langile klasearen beko geruzak, ez? Edo zapalduenek berezik direla kolpatuak arazo honengatik, migratzaileen kasua, pertsona razializatuen kasua, langabeak, emakume langileak, sexu genero disidenteak, ikuste dugu profil batzuk modu are bortitzagoan jasotzen eta pairatzen dutela problematika hau. Eta alokairuari dagokionez, zeintzuk izan litezke prezioaz gain biztanleriak topa ditzaken arazo nagusiak, hau da, etxebizitza bat alokatzea lortzeko pasa beharreko oztoporiek?
Etxebizitza lortzea gaur egun, alokairu bat lortzea gaur egun da indarkerian oinarrituta dagoen prozesu bat hasikeratik, ez? Lehenik eta behin prezioaren kontua dago, ez? Soldatapeko lanik ez baldin baduzu, esplotatua izateko prest ez baldin bazaude, ez daukazu sarbiderik, ganera bataz beste gure soldaten 50% bideratzen dugu alokairua ordaintzera. Beraz, honek pista batzuk ematen dizkigu, imaginatu zenbat violentzia onartzera behartuta gauden etxebizitza bat eskuratu ahal izateko, ez? Baina honetaz gain ere beste hainbat oztopo daude, ez? Ikusten dugu fiskalizazio erraldoia dagoela, elkarrizketa amaitezinak, intimitatea urratzen duten hainbat galdetegiri erantzun behar izatea, ez emateko casting bat pasatzen dozula etxe bat ikustera zoazen bakoitzean, ez? Frogatzeko azken finean maizterron bat edo fidagarri bat izango zarela. Eta oztopoien artean agian nabarmenena eta sindikatuan egunero zoritzarrez ikusten duguna da arrazakeria inmobiliarioarena, ez? Gure kide asko, batzuk migranteak direnak, oso prozesu gogorrak bizi izan dituztenak, lortu dutenek egoera nolabait erregularizatzea, lan bat izatea, alandabe, ez daukate sarbiderik merkatu librean etxebizitza batera, ez? Da hori da, inmobiliariek eta jabeek aplikatzen dituzte filtro arrazistengatik. Bilboko udalak hala ere hiria eremu tentsionatu izateko prozesua martxan jarri zuen urte hasieran, orain pasaden astean jakin izan genuen prozesu hori berez izendapena udazkenera arte atzeratuko dela. Neurri honek zerbait konpondu edo bideratu dezakela uste duzue, edo nola baloratzen duzu baita ere prozesu honen atzerapen hori? Bai, gu nahiko kritikoak izan ginen neurri honekin konkretuki eta baita ere etxebizitza lege berri horrek barnebiltzen zituen hainbat neurriekin. Uste dugu neurri honek adibidez ez duela etxebizitzaren arazoa konpontzen, hori jakina da, etxebizitzaren arazoa egiturazko arazo bat delako, ez? Eta partxe bat edo adabaki bat izan daiteke. Hala ere, justu erreforma konkretu honi ikusten dizkiogun bi hutsunerik handienak dira, batetik ez dizkiela jartzen tope bat alokairuei, ez? Eta horrela saldu nahi izan digute, baina ez da horrela, ez dira, alokairuaren prezioa ez da mugatzen. Muga jartzen zaie alokairuen prezioaren igoerari. Ez zaio esaten jabe bat ibitu, zuk ezin dozu kobratu 500 euro baino gehiago zure etxebizitzagatik. Iten dana da, igoera hori apur bat frenatzea, edo igoera horri tope batzuk jartzea. Eta hau eskagarria da, dagoeneko jende askok gaur egungo prezioei ezin dielako aurre egin, hori batetik. Eta bestetik, ikusten dugu, neurri honek ere errebote efektua edo izan dezakela, azkenean neurri espazio batzuk edo oso batzuk tentzionatzen baldin badituzu, edo herri batzuk tentzionatzen baldin badituzu, baina ondokoak ez, honek iten duena ez da arazoa konpontzea, baizik eta desplazatzea, ez? Beraz, alandabe ikusiko dugu zein den benetan eraginkorra den, kasu zehatzetan norbaitentzat arna sartze bat suposatuko balu olako reformatek, argi eta garbi ongitorria izan dadila, ez? Baina, prozesuaren atzerapenak esan duzun moduan pistak emate dizkigu eta gerian geratzen da beste behin ere, ez dagoela inolako borondate politikorik horrelako neurriak martxan jartzeko. Nolakoa da funts-putreen presentzia Bilbon? Jakin daiteke, imaginatet enpresan pantailarena komentatu ostean, hau ere zaila izango dela, baina badakigu zenbat etxebizitza edo zenbat eraikin dauden euren esku. Bestaen beste, gerotan handiagoa da hauen presentzia. Datu zehatzei erreparaten baldin badiogu eta alderatuta estatuko beste hiriboro batzuekin, batzuetan ematen du ez dela inbesterako, baina keskatzen gaituena joera da, eta ez dugu begira da horretatik behiratu behar zaiola arazo honi. Eta gainera ez da Bilbon gertatzen ari den kontu bat, Donostin arazoa are handiagoa da, eta Euskal Herri mailan adibidez ikusi dugu zelan azkenengo 10 urtetan olako funtzek mobilizatu duten merkatu inmobiliarioaren 10% eta 15% bitartean, eta esan aldugu ez den besterako, beste 80% beste batzuen eskuetan dago, baina konparatzen baldin badugu
ez, atzerako urteekin berriro ere joera kezkagarria da. Oso erraza da orduan funts-putrentzat etxebizitzak eskuratzea, badituzte adibidez ardura fiskalak edo haien jardunaren gaineko kontrol mekanismorik badago Euskal Autonomia Erkidego mailan edo maila lokalagoetan? Hori da, askotan mahai gainean jarri dugun auzia, ez? Ikusten duguna da, instituzioeko lako mugak jarri beharrean kontrakoa egiten dutela, ez? Alfombra gorria jartzen dietela horrelako funts-putrei, jabe handiei, eta Euskal Herrian eta Bilbon ere etxebizitzarekin negozio egiten duten hoiek erreztasunak topatzen dituztela mugak topatu beharrean. Bilbori dagokionez, azken hilabetean 3 etxegabetze gauzatu dira. Horren segidan gauzatu izanak badu arrazoirik bere atzean, ez dakit uda garaian igo egiten den etxegabetze kopurua agian jendea ez dagoelako ez dakit albisten horren pendiente edo horrela suertatu den oraingo honetan? Guk ikusten duguna da, pandemian martzan jarri zituzten eskutu sozial horiek poliki bertan bera geratzen hasi direla, ez? Bere garaian salatu genuen horrelako neurriek suposatzen zutela, ogi apurrak momenturako eta biharko gozea, ez? Eta oin ikusten ari gara, goze garaia iristear dagoela, eskutu sozial horiek desegiten ari direla, eta dagoeneko ondorio batzuk hasi gara ikusten, ez? Eta gainera ikusten dugu egoera gero eta okerragoa izango dela. Eta gainera, honi gehituko nioke, abenduan etxegabetzen moratoria bukatzen dela, orduan ikusteko dago zer gertatzen den kasu guzti horiekin, ze gainera, hilabete hauetan zehar, jende horrek, zorra handitzen joan da, ez? Orduan ikusiko dugu zer den gertatzen dena, baina horre ikusten dugu datozen hilabetetan eta urtetan milaka etxegabetze emango direla, bai. Egoera okerrera joan daiteke. Hori da, bai. Etxegabetze horietako bat, aipatu dugun 3 horietako bat, ekainaren 27koa, zuek jakinarazi zenuten pixua alokabideren jabetzakoa zela, eta platonetan etxebizitza sailburuak esan zigun alako etxebizitzetatik jendeak etzela kaleratzen baldin eta ez baldin ordaindu ez, eta ordain zezaketela deskubritzen ez baldin bazen. Bai, aitortu behar dut, etorri aurretik berriro ere elkarrizketa entzun dudala, eta sindikatuan azken astetan bizi izan duguna kontuan izan da, kostatu zaidala irentztea, ez? Elkarrizketa horretan, etxebizitza sailburuak esan zuen etxegabetzeak ez direla ematen, ez hemen, oso muturreko kasuetan ematen direla, gezurra da. Ikusten ari gara etxegabetzeak ematen direla, gero eta gehiago direla, eta gainera askotan etxegabetze horiek aurrera eramaten dituztenak direla instituzio publikoak, ez? Beraiek, jabetza publikoa duten etxeetatik ere etxegabetzen da, eta gainera naiz eta ezagutu zeintzuk diren familia bientzat etxegabetze bat bizitzaren ondorioak erabakitzen dute ohiko prozedura bat bideratzea aurretik alternatiba bat eskaini beharrean, ez? Elkarrizketa horretan ere, esan zuen Denis Itzasok, etxegabetuak diren familiak etxegabetzen dituztela, ez dutelako nahi ordaindu, gezurra da, eta gainera iruditzen zait nahiko iraingarria dela hori horrela adieraztea. Etxegabetuak diren familia guztiak oso egoera zaurgarrian daude. Instituzioek badaukate horren berri eta gainera gizarte zerbitzuek akreditatu egiten dute eta landabe ez dago alternatibarik, ez? Eta hirugarren gezurra entzun dudana da alternatiben kontua. Aipatzen du inorrez dela kalean geratzen hemen eta ez da egia. Adin txikikoak tartean daudenean eskaintzen dituzten alternatibak askotan dira behin-behinekoak eta izaten dira hostalak. Azkenengo 2 astetan izan ditugun bi etxegabetzen kasuan, adibidez, 2 familia izan dira, adin txikikoak egon dira tartean, eta momentu honetan biak hostal batean daude. Inondik inora ez dena bizitoki alternatiba duin bat. Eta adin txikikoak tartean ez dauden kasuetan jendea kalera doa.
eta hori askotan bizi izan dugu sindikatuan, ez? Badago, existitzen da prozedura bat, etxegabetze bat ematen denean, adjudikazion direkta delakoa, baina baldintza batzuk bete behar dira, etxebizitza publiko bat eskuratu ahal izatea, eta gertatzen dena da, egoera zaurgarrienean dauden familia askok ez dituztela baldintza horiek betetzen, ez? Eta gainera horri gehitu behar zaio, Bilbon behintzat emergentzia zerbitzuak guzti saturatuta daudela. Osa, esmuz, adibidez, emergentzia zerbitzua dena, hitzordu bat eskatzen baldin baduzu, 3 hilabetera emate dizute hitzordua. Albergeak guztiz kolapsatuta daude, jantoki sozialak guztiz kolapsatuta, ez? Orduan, egoera hori da, eta egoera hori izan da, oso larria iruditzen zait, etxebizitza sailburuaren ahotik horrelakoak entzun behar izatea. Behin-behineko alternatibak eskaintzen zaizkiela aipatu duzu, behin-behineko alternatiba horiek denboran asko luzatzen dira, epe bat ematen zaie zer gertatu da? Suposatzen da behin-behineko alternatibak direla, teorian. Ari garena ikusten praktikan da ez dela horrela. Adibidez, Bailen kalean besetze gabetze bat izan genuen urtarrian, pentsatzen dut, familia bat zen ere, etorri berriak, ume txikiak zeuden tartean, oso egoera zaurgarrian, imaginatu aldu zuen bezala, eta oraindik ere jarraitzen dute hostalean. Logelak konpartituak dira, intimitaterako baldintzak ez dira betetzen, ez dute aukerarik sukaldatzeko, hori da oso alternatiba prekarioak dira. Pasaden abenduan, Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sarea deituta manifestazio jendetsua gauzatu zen Bilbon. Hori ikusita, aipatu duzun herri antolakuntzare ikusita, badirudi gizartean etxebizitzaren krisiari erantzuteko mobilizazio maila handituz duela azken garaietan. Bai, abenduan etxebizitza sindikatu, Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sareak, etxebizitza sindikatu sozialistarekin batera deitu genuen manifestazioa, Euskal Herriko herri mugimenduaren gehiengoak babestuta gainera, eta bai gure pertzepzioa bada, gero eta jende gehiago dagoela sentsibilizatua gaiarekin, ez? Eta hori postekoa da, gure sindikatuetan eta gainerakoetan ere, gero eta jende gehiagari da hurbiltzen, bai etxebizitzarekin arazo bat dutelako, baina baita ere militante moduan, ez? Nahi dutelako ekarpen bat egin borroka honi, eta hori postekoa da, eta gure erronken artean, nagusietako bat hori da, ez? Euskal Herri mailako etxebizitzaren aldeko mugimendu indartzu eta sendo bat eraikitzea datozen urtetan. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Ane Salvador Errasti, mila esker Amaikara etortzeagatik. Mila esker zuei. Albisteak xehetzen hasiko gara, San Ferminak amaitu dira eta beraz Iruñeko kaleak normaltasunera bihurtu dira, ona jaien laburpena ikusi. Eta bat-batean, isiltasuna. 9 eguneko zoramena, musikak, besarkadek, txarangek, barreak eta goizaldeko txurrosainak utzi dute atzean Iruñea, baina bihotza beteta eta arima dantzan agurtu du San Fermin. Atzo gauean festa amaitzeko une unkigarriena bizi izan zen, gaixoani ospetsua. Milaka lagunek ahotsa urratuta eta lepoan zapigorri askatuta, elkarrekin abestu zuten gutxiago falta da. Agur tristea baino gehiago, promesa bat, itzuliko gara. Izan ere, San Fermin ez da inoiz benetan bukatzen, loak hartzen du besterik ez. Kaleak, entzierroen, dantzen eta lagunarteko istorioen estenatoki izan direnak utzik geratzen hasi dira, baina betiko azken klasikoarekin. Bilabesaren entzierroa. Azken autobusera korrika, eskuetan eskarpinak, aho bete barre eta estafetako lasterketari ohor egingo lioken esprinta. Ez da irabazlerik izan, ez da galtzailerik ere. Herri bat izan da irabazle, berriz ere bere festarekin bat egin duena. Tradizioa zaindu eta eguneratu duena eta bizitzari dion maitasuna plazaz plaza ospatu duena. Orain atseden hartzeko garaia da, konfetiak jasotzekoa eta egunerokora bueltatzekoa, baina irribarre bihurti batekin. Izan ere, gutxiago falta da eta bihotzean daramagun oihua berriz etorriko da.
Bilbon aldiz aste nagusiko kontzertuak iragarri dituzte. Bilboko udalak aste nagusian abuztuaren 16tik 23ra Abandoibarreko eta Europa Parkeko agertokien musika programazio iragarri du. Musika programazioaren inguruan berdintasuneko eta jaietako zinegotzi itziar urtasuneko hartarazi du, artisten hautaketa ez dela kasualitatea eta zehaztu du mimoz bilatu dutela publikoari gustatzen zaionaren eta eskaini nahi dutenaren arteko oreka. Musika programazio berdinzale eta euskaldunaren arteko apustua egin dutela azpimarratu du. Abuztuaren 16tik 24ra, bitartean, estilo guztiak entzungo ditugu berriro Bilbon. Kontuan izan ditugu betiko modue, gustu, publiko, adin eta sensibilitate guztiak. Abandoibarreko agertokia zapalduko duen lehen artista Kainakai izango da, abuztuaren 16an. Igandean Janus Lester eta Dupla Bigotea izango dira, eta astelenean hilaren 18an Koke Maia, Los Ronaldosekin eta bakarka 40 urteko musika ibilbidea bete duela ospatzen. Asteartean hilak 19 Sorotan Bele eta Bilboko Udal Musika Banda arituko dira eta asteazkenean Mocedades eta Bilboko Orkestra Sinfonikoa. Ostegunean hilak 21 Alcalá Norte Madrildarren txanda izango da, ostiralean Sinoba Durangarrek joko dute eta larunbatean abuztuak 23 Linaje Nafarrak arituko dira Aron Romero Marea taldeko kantari Kutsi Romeroren semearen taldea. Abandoibarreko kontzertu guztiak 11:30 hasiko dira. Europa Parkean berriz abuztuaren 20an hasiko dira kontzertuak asteazkenarekin. Rozalen Gaztelar kantautore arituko da egun horretan eta Gatibuk hartuko dio lekukoa hurrengo egunean Gaztearen eskutik. Hilaren 22an Los 40 Sessions emanaldia egingo dute, eta jaietako bigarren larunbatean DJ Megastar izango da. Europa Parkeko kontzertuak 12etan hasiko dira. Musikak beraz protagonismo berezia izango du aste nagusiko 9 egunetan, hiri osoan zehar banatutako 9 egunetan. Udaletik nabarmendu dute doako programazioa izango dela kalitatezkoa eta askotarikoa, adin eta gustu guztietako publikoarentzat pentsatua. Hasi da hizkuntza gutxituetako hizkuntz gazteen topaketaren 5. edizioa Gasteizen. EHUko udako ikastaroen baitan antolatu dute eta bertan mahai inguruak, hitzaldiak eta kontzertuak izango dira besteak beste. Astelenean hasi eta ostiralera arte Gasteizen iga hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen topaketaren 5. edizioa egingo da. 5 egun hauetan zehar mundu osoko 18 eta 35 urte bitarteko 80 gaztek hartuko dute parte, eta 78 hizkuntza gutxitu ordezkatuko dituzte. Topaketa EHUko udako ikastaroen baitan antolatu dute eta helburua hizkuntza gutxituak bizi berritu eta mundu osoko hizkuntza komunitateen arteko sareak sortzea dela azaldu dute antolatzaileek. Hitzorduan hainbat hizkuntza gutxituen ordezkariek parte hartu dute. Euskararen kasuan Igone Zabala EHUko errektoreordeak gaztei lanean jarraitzeko animoak helarazi dizkie. Gaineratu du euskararen erabilera sustatzeko elkarte eta diputazioen aldeko babes instituzionala ezinbestekoa dela. Hizkuntza gutxituen arteko sareak sortzeko mahai inguruak, hitzaldiak, lantegiak, lankidetza proiektuak, film emanaldiak eta kontzertuak izango dituzte 5. edizio honetan. 2023an egin zen lehenengo aldiz iga topaketa Gasteizko udalaren laguntzarekin. Aurtengo edizioan partaidetza inoiz baino handiagoa izan dela jakinarazi dute antolatzaileek. Aurrekoetan baino hizkuntza gehiago, jende gehiago eta topaketan parte hartzeko eskaera gehiago jaso dituzte. Zehazki 2023an baino 100 eskaera gehiago. Hernanin 3 pertsona atxilotu dituzte pertsonen legez kanpoko trafikoa egotzita. 3 pertsona atzilotu dituzte Hernanin pertsonen legez kanpoko trafikoa egotzita. Atziloketak uztailaren 13 goizaldean egin zituzten AP8 autobideko zerbitzugune baten inguruan Hernanin. Prebentziozko kontrola egiten ari ziren ertzaintzaren agenteek furgonetak geldiarazi zituzten eta irregulartasun batzuk atzeman zituzten. Egiaztatu zuten furgonetetan dokumentaziorik ez zuten 24 pertsona zihoazela eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailaren arabera hauek bidaiaren arrazoiari buruzko bertsio kontrajarriak eman zizkieten. 3 gidariek ere ez zuten dokumentaziorik eta pertsonen legez kanpoko trafikoagatik atzilotu zituzten.
Bestalde, eginbideak ireki dizkiete bide segurtasunaren aurkako delitu batengatik ere, zegokion baimenik gabe gidatzeagatik. Gidarietako bati dokumentuak faltzutzearen delituare leporatu diote, beste pertsona baten dokumentazio faltzutua aurkeztu zuelako. 3 atxilotuak 21 eta 39 urte bitartekoak dira eta epaiaren esku daude dagoeneko. Lan munduan SK sindikatuak Amurrioko Tubos Reunidos enpresako aldi baterako enplegu erregulazioa nahitaez ezarri dela salatu eta hura gaitzetsi du. Amurrioko Tubos Reunidos enpresan aldi baterako enplegu erregulazio berri bat nahitaez ezarri dela salatu du SK sindikatuak. Gainera 2022tik milioi askoko irabaziak lortu dituela jakinarazi du eta langileen langabezia prestazioen bidez finantzaketa publikoa jasotzea leporatu dio enpresari. Datuak ere helarazi ditu SKak. Tubos Reunidosek 2023an 56,6 milioi euroko irabaziak izan zituela adierazi du eta sindikatuaren iritziz horrek aukera eman dio buruzagien soldatak eta bestelako ordainsariak nabarmen handitzeko. Aldi baterako enplegu erregulazioekin langileen soldatak gutxitzen dituen bitartean. Sindikatuak ohar batez argi utzi nahi izan du enplegu erregulazio berri baten aurrean aurkitzen direla langileak eta ESKak irmoki errefusatzen duela. Azaldu dutenez, egoera prekarioan dauden enpresetako lanpostuak salbatzera soilik bideratuta egon beharko lukeen tresna baten beste abusu bat iruditzen zaie. Bestalde sindikatuak Tubos Reunidos Premium Threads enpresaren langraizko lantegia praktika txarrengatik zigortu dutela gogoratu du. Epaiak 2022an enpresak abiarazitako aldi baterako enplegu erregulazio bat baliogabetu du eta aldi berean langileen greba eskubidearen urraketa emateagatik zigortu du. Amaierara iritsi gara, Uliren hutsa bestiarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta bihar arte. Importa zaizkidanak Txilako pozak da ditudan pena Zalartean galduz bide berriak non dira Zera kutsi ez doa inora Horatzik gabeko erlojua Naiz horren geltoki hutxean Zuen itzaldira Lagin gabeko horma izietan Utsak beteru bihurtu naizena Onartuz penak bezarkatuz kondena Tristurak ere eman dintazkena Nahiko nukera itzat hori sentitzea Horatzik gabeko erlojua